gaur ikusi dugun ekitaldia oso interesgarri iruditu guiata. Egia da agertu diren testigantzak eta nahiko hunkigarriek direla, eta ondo datorre bai holan gauzek ikusta jakiteko gure inguruen eta egunero gertatu aldirezen arazoak edo egon aldirezen istripuak. Bai, interesgarri azkenean, beti da interesantea entzutea esperientzia dun pertsona batzuk. Interesgarria, gu gazteak gara da pare bat barruk edo karnea aterako da jakiteko ze arrisku dauzen. Bizia galdu dezakezu edo mugikortasuna. Errepidean edo zer gerta dakizuke. Drogak eta kontsumitu ostean edo, dekozen arriskuek da ekarreko horien eragine, zure familian, zuregan bebai. Kontzientzia apuru eta aukitea, kotxe hartzerako orduen, nik ondinozteko karnea, laster igualatarakot, eta kontuan aukiteko, zer aldan pasau. Eta mine bakarrik ez dutxeta egiten bakarrik nire burueri beste batzuri bebai. Segun eta ze erabaki hartzen duzun, ondorio batzuk edo besteak izan daitezke zure bizitzan. Eta alkohola, jaia, parranda eta drogak agian kotxearen bolantearekin lotzen baditugu, arazo kezkagarriak edo latzak izan ditzazkegu. Pertsonalki ditu zaizkit irudiak oso gogorrak. Suhiltzaileak kontatu dauzen testigantzak oso hunkigarriak iruditu jataz, zelan kontatu dauzen eta igirten izin benetan afektetan jotziela, eta heldu dire gure bihotzetara bebai. Txikitetik gure gu izin suhiltzailea, baina ez dakigu beneteko beharra bebai dela istripuetan egotea eta hildek ikustea. Nire ibilbidean zehar, makina bat istripuetara joanaz, baina beti dauz batzuk gehiago marketan derena beste batzuk baino. Silla ruedasan egondan tipea, bere anekdotea kontetan, zergatik dagoen holan eta Bizitza osoa estropeotze, oso hunkigarri. Eta kontatu dizuet nire bizitza apur bat labur ikusteza zuen zer nolako sufrimendua eragiten duen kotxe istripu batek, bai horberari eta baita bere inguruko guztiei ere, eta hori, ez dela inolako tontakeria. Eta haman kasu ebe sufritan egon dala eta ez da erreza. Fisikoki ongi zegoenez, baina nire ustez bera izan zen istripu horren biktima nagusia. Nik denetarik ikusi du, gogorra da. Damiaren papela iruditu eta lagungarrie. Hasieran ustetan pentsau gule dana ondala planeaute edo gragaute. Zeintzuk dira istripu batek ekarri ditzakeen ondorioak? Hiltza. Gero, harritu gara ikusi dugunean benetan zuzenean pasetan ibilidan zertzala eta benetan direktuan berbaz ibilidara. Azkenean hurbiltasune demostretan dau eta diferentea. Teknologia aldetik itxela, uste dut dinamikoa izan denez, nolabaiteko parte hartzea izan dutenez, ondo egon dala. Game over. Nik ikusi ditut bereziki adi. Garo, interesatzen zaien gauza bat izin da. Agertu danean diskoteka baten irudia, hasi dira komentariak, sartuta gaian ikusi ditut. Nik horrela hainadi ez ditut inoiz euki. Nahiko neuke baina ez dut lortu. Eta bizikleta esaten badut, nortzuk duzu bizikleta? Venga, eskoiek!